Zer, irakurri etorren militari. Nik ero unibertsitatean irakurren berriro, eta flipatu nuen nola, amasei urteko ume batek, ume, gazte edo, batek irakurri dezaken hori eta soratu ez, ez? Liburu soroa, liburu... Ja, da ere, eta zu, nik asko zutu ditu nuen gaina, alako liburu bada. Nik asko zutu ditu nuen, gaina gero azterketa ikera zen, lan ikera zen. Iztegia ikasi gazen, goratzen naiz, iztegia ziela hogeta iru horri. Hogeta iru, hogeta zartu, ez ezin bat horri ziren, iztegi, zeka, alako liburu bat. Eta nik asko sufritu nuen horrekin, baina sufrimen duan, ikusten nuen zeo zeuela horren atzean, seguru nago, lurrona ez daukan ikasle batek irakurtzen badaldi madu, man militari, hau eta, ez ez, otoi, hau nola, nola, ostera, lurrona, gubeltu ginen eta lagunekin komentatzen da, ze orduko institutuko lagunak, koin lagunak dira, eta komentatzen eta man militari guzti guztatik gelditu zaie eta guzti guzti zuten hor zerbait eta mundu bat, eta harrako baten Umberto Eco horiak el nombre la rosa liburu zitzaiten zuen, gero Umberto Eco el nombre la rosa erakurren nuen, eta zuen, ostra, edo eta mordo jalata ipatzen zuen, eta mordo jalata bitu zako liburua ez, eta horren azten zara hortik mundura zabaltzen, eta mundutik horra, eta usatzen txia da ez, baina gau, bain ez duet, beti zen gara gutxien, bat,